Bernardo Ehrlich nortasun anitzeko idazle humorista diseinatzaile grafikoa da. Eta ezurreragizko gizona ez ezik, interneten jaungoikoa eta emakume gizena ere bada. Bloga daukat, Web de Ehrlich du izena, umore grafikoko nire orrialdea da. Por Dios izena duen beste bat ere egiten dut. Jainkoaren eguneroko ohar kuaderno moduko bat da. Jakin nahi dut zer leku duten gure izadian esaterako, intxaurrak, azazkalak edo ahoko atxak. Horiek guztiak jainkoaren plan baten zati diren jakin nahi dut. Bere umore argentinarra mundu osora zabaltzen du. Interneten egun modan dauden blog edo eguneroko arrakastatsuenen egile eta ilustratzailea da. Blog batean norbere barrua askatu eta nahi dugunaz jardun gaitezke. Teorikoan, jainkoak idazten duen orrialde bat lantzen dut nik. Proiektu hori norbaiti aurkeztu ezkero, zaila izango litzateke horrelakorik onartzea. Egunkari eta aldizkarietan komikiak egiten hasi zen, baina interneten aroak zabalkundea erraztu dio. Bineta hor jartzea, egunean bertan irakurtzea, eta egun horretan bertan 10-15 erantzun edukitzea, jendeari ze umore mota gustatzen zaion jakitea, horrek ez du preziorik. Ni askotan erantzunetan inspiratzen naiz. Jendearen iritziek asmamen txapelketa modukoa sortzen dute, eta hortik materiala ateratzen da. Eta irakurleekin harremana izateko aukera hau ikaragarria da. Umeentzat ere marrazten du Ehrlichek. Aporti hori Bilboko argitaletxeak atera berri duen familiaren aldeko ipuinak saileko Ane eta Ahatetxoak liburuko marrazkiak egin ditu. Gai tradizionala bada ere familiarena ikuspegia modernoa da. Ume batez daiteke alde batetik aita duela eta beste alde batetik ama duela. Eta guraso ezberdineko beste ume batzuekin ere bizi daiteke. Aparteko familiak dituntzat, aparteko ipuin sorta. Bilboko argitaletxe batentzat Argentinan egindako ilustrazioak dira. Internetek erraztutako prozesua, baina paperak duen xarmadun marrazkiak. Nik gehitzearen aldekoa naiz. Hau da, nik nire marrazkiak eskuz egiten ditut, eta gero eskaneatu eta ordenagailuan margotzen ditut. Baina benetako plazerra paperak ematen dit. Ez dago alderik. Bernardo Ehrlich sarean ugaldu egiten den idazle humorista diseinatzaile grafikoa. Eskizofrenia modu osasungarrian garatzeko aukera ematen dizu internetek, norbere burua sarituz, besteak saritzeko aleginetan eta inor izurratu gabe. Hey man, take a walk on the wild side. I said, hey pretty, take a walk on the wild side. And the colored girls go do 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 woo do Originalak 58 eszena, 70 metro luze eta 50 zentimetro zabal ditu. Normandiako Gilen dukeak 1066an Ingalaterra konkistatu zueneko historia. Hau erreplika txiki bat da. Bayexko tapiza da, 1067ko bordatua, historiako lehen komikia izan daitekena. Guztiz konbentzituta nago. Jende garrantzitsuak nik beste ordu eman izan balitu estenaz estena ikertzen, ziur nago arrazoia emango lidaketela. Bayexko tapiza dudarik gabe lehen komikia da. Bayexko museoan gordetzen da tapiza, baina Donostian lagin txiki bat dago. Fluke Comicsen komikiaren historia eta gaur egun gehien irakurtzen diren komikiak elkarren ondoan bizi dira. Oso ederra da, zenbat baliabide. Gauza piloa dago. Ez dakizu noiz amaituko duzun historia aletzen, detailez beterik dagota. Bere familiaren laguntzaz Nayarak komikia binetaz bineta aztertzen diardu.
Eta bere komiki denda erakusketa areto bihurtu du, historiaz eta komikiaren historiaz ikasteko. 70 metroko tapiza da, eta eszenaz eszena, detailez detaile lan handia da. Erakusketa inauguratuta dago, baina ez bukatuta. Edonor etorri daiteke ona hitz egitera, iritzia ematera, iradokizunetara ere irekita dago. Baiexeko tapizaren historia, Donostian, Gros auzoan, Fliuk Comics dendan.